Zoazte hemendik igo da! Oso ondo egongo zara. Aitak beti zioen San Javier oso toki magikoa dela. Talenmusuak bertan daude. Baina ez ditut gogoratzen. Latinoamerikatik datorkiguna, el chupacabras izeneko sorkaria du ardatz. El chupazerk? El chupacabras. Inoiz ez duzu entzun? El chupacabras ez da existitzen. Kondaira baino ez da. Zer da hau? Chupacabras! Zer deritzozuet txupa izenari? Badakizu txupak baboa esan nahi duela? Txupa, gure sekretutxoa izango da. Ez kezkatu, barruan seguru zaude. Badaude hartaz aprobetxatu nahi diren pertsona gaiztoak. Badakit ikusi zenuela. Hemendik atera behar dugu. Vamos, harinago! Ezin dut! Gidatzen dakizu ziur! ¡Eso! Hampa! ¡Cowboya! Ez zara bakarrik egongo. Zure familia hor da oraindik. Eta hitz ematen dizut topatuko dugula. Zauden tokian zaudela. Beti izango nauzu alboan.